Una cosa positiva de jugar dos competiciones es que bueno, no tienes tiempo pues para pasarlo mal por la derrota, ¿no? Eta ligako gaixotasunaren aurka botikarik onena gaur egun Eurokopa da Bilbao Basketentzat. Bitik bi daramatza Rafa Poyoren taldeak txapelketa honetan, eta oraindik goiz bada ere, gaur irabazita hurrengo fasera sailkatzeko aurrera pauso handia emango lukete bilbotarrek. Europan etxeko lanak eginda kontrarioenganako distantzia zabalduko lukete biltzesko gizonez elkapenean, eta horrek agian, gerora ligan zentratzeko aukera emango lieke. Hori guztia lortzeko baina, espiru lagun zaharari gaur irabaztea ezinbesteko izango da. Eurokopan beti egin dute bat bi taldeek, eta Belgikarrek denboraldi honetan garaipenik lortu ez duten arren, Bilbora egindako azken bizitatik ezin oroitzapen honik orde. Irabazi egin zuten bai, baina liskarrean amaitu zen neurketa. Gaurkoan baina, Matt Wallsen agerraldirik ez da espero, hala ere, Justin Hamilton edo Damon Mallett veteranoak kantxan egongo dira. Baita iaz Lukoil Akademikekin miribillako kantxa zapaldu zuten David Green, Darryl Watkins eta Mohamed Abukar ere. Joko soroa egin ohi dute txarlerakoek, Bilbao Basketi ordea botikak behar duen efektua egin dezan, sorotasun horretan ez erortzea komeni zaio.